Jose Zugasti eskultore, margolari eta grabatzaile eibartarraren Biarra erakusketa bisitatu daiteke egun hauetan Portaleako erakusketa aretoan. Zugastik garai desberdinetan, baina beti Eibar industrialaren nolabaiteko eraginarekin ekoiztu dituen lanak biltzen ditu erakusketa antologiko honek. Eskultore eibartarrak etapa kronologiko desberdinen lanen bilduma egin du. Bere haurtzaroko eta nerabezaroko hiri paisaia eibartarraren erreferentziak nabarmenak dira, une desberdinetan landutako piezak badira ere. Oso importantea lotura estetika industrialarekin. Zergaitzik, nik amentxe pasatu nuen nire umien denpora eta gaztearen denpora. Orduan hori nik uste dut markatzen dana gehiena gure bizian da epoka hori. Eta saiatu dut selekzioa egitea obra horrek nire traiektorian hori begirada daukatenak. Erakusketaren izenak berak, Biarra, Eibarko hiria gogora dakar. Hitz Garbiro eibartarra, zerikusi handia dauka lanarekin eta baita lana burutzen duen pertsonaren barne premiarekin ere. Hora, derrigor egin behar duzun lan egunerokoa, baina nik esaten dut badago ere bai beste Biarra. Beste behartasuna da barroko gauzak, gure barroko gauzak, einkasoa eta sakonak, gure gauzak sakonak. Orain dela 20 urte, 1986 urtean, Portalea Kultur Etxearen inauguraziorako prestatu zen Eibartikan erakusketa kolektiboan hartu zuen parte Zugastik espazio berean. Jose Zugastiren lanarekin batera, Patxi Laskarai argazkilariarena ikus daiteke ere Biarra erakusketan. Irailaren 23an inauguratuta, esposizioa urriaren 16 arte bisitatu daiteke Portalean, asteartetik igandera, arratsaldeko 6:30 8:30.